Egoera honen aurrean, geuk ere, albidetuko eta lagunduko genuke herritarrek duten autodeterminazioa eskubidea bermatzea prozesu demokratiko baten bidez. Horregatik, euren jarrera demokratiko eta ausartagatik, jazarriak izaten ari diren alkateak, alkateen ondoan gaude. Gure erantzunkizun demokratikoari ezin dugu bizkarra eman une honetan. Argi eta garbi diogu. 700 alkate horiek gure babesa eta elkartasuna dute. Eta Estatu Espainoleko gobernuari esan nahi diogu, Kataluniako gizarteak bere etorkizuna modu askean erabakitzeko eskubide osoa duela.